Juan Carlosek eta Milenak epaiketa izan dute gaur goizean. Vital kutxa aurrez aurre. Abuztura arte kutxa honen alokairu sozialeko etxe bizitza baten bizi ziren 3 seme-alabekin. Lanik gabe gelditu zen gizona, lanaldi erdia baino ez du emakumeak. Ezin zuten alokairu osoa ordaindu. Entregamos la vivienda para evitar el juicio. Etxea uzten bazuten, sortzutena etziela eskatuko agindu omen zien Vitalek. Baina ez da horrela izan. 3.008 euro nahi ditu aurrezki kutxak. Bien bitartean Juan Carlos, Milena eta 3 seme-alabak udalaren etxe bizitza baten daude. 3 hilabeterako. Orain gainera epaiaren zain. Kaleratzeak stop elkarteak eta gizarte laguntzaileak babes handia izan dutela diote. Baina etorkizuna beltz agertze zaie. Hay que buscar una solución, pero la solución de los bancos siempre es a la calle. Eurak bezala familia asko dagoela eta gizarteak irtenbidea bilatu beharko duela aldarrikatzen dute kale gorriaren beldur.